Kaixo kuadrilla! Kaixo, kaixo! Eta hemen abesten dugu We Are The Champions eta listo. Aldugu berriz hartu. Kaixo kuadrilla! Kaixo, kaixo! Inoiz baino indartsuago bueltan gaude Kalaskan. Dena ikusita zenutela, uste bazenuten, itxaron, Ane pehaze de naiz Kalaskako bere biziko espioia. Norekin ari naiz hitz egiten? Aritz Mendiola naiz gazte inusente bat etxan bakarrik geratu dena, atea giltzarekin ez duena itxi, ze ez da etorriko inolako hiltzailerik nihiltzera. Ezin dut nire identitatea argitaratu, baina Kalaska 3.0 hankazkora jartzera nator. Aha, noiz? Gehiago? Zer moduz daude zuen lankideak? Ondo? Ondo, Hemen jarraitzen dugu, Nahiko ondo gauz, no? Denek? Bai, naia gure reportariak, Nebuka, minutu joku bat. challengeak. Eta nor da ba gaurko gonbidatua? Jondi Beristain eta Eider Villalba! Ziurten denak hortzaudetela? Baietz pesada, baietz. Bai? Ba ez, bakarrik zeundetela uste bazenuten, oker zaudete. No, a ver, bakarrik hemen ariz dago. Banexinate etxi behar nuela. Itxaroten den bilen uneak gaur egia bihurtuko da. Aritz, bazeneken bihar zinemaren nazioarteko eguna dela? Ez, benetan, enekien ezer. Orduan, naia gure reportariak ekarri digu, kristoen erreportaje bat, ez da? Bai, uste dute abentura sale datorrela gaurkoan. Ikusiko dugu? Guazen ikustera. Ikusiko dugu. Kaixo bikote, gaur zinemaren historiako abenturazalerak bihurtuko gara Adriana Sánchez eta Xabi Lizalderekin batera. Ongi etorri Kalaskara. Eskerrik asko, ongi etorri zuriro, Adriana. Bi esker, kaixo. Ikusi dut goazenen ausardia eta indarrandia duzuela, baina inoiz egin diozue aurre horrelako erronka bati, tirolina batez egingo dugu salto. Ni bai, baina oso txikitan. Animatzen zarete orduan. Bai, ni bai. Bai, Goazen. venga, guazen. Agur. Zu. Ni lehenengo? Bai. Nola? Osea, oine. Nahi duzu pixkat maltzurkeriak egitea, edo... Ez. Osea, hau horre... Hemen sokatxo. Eta orain, hau mugitu daiteke horrela. Xabi! Baina, altxatu hankak. Hortxe, jazta. Oso mantxoa zeate. Kaltuzu azkarra. Ez. Animo naia! Hau, hemen gainean dago. Igo hor, hanka, hortxe. Kontu zuekoekin, Ya está. Eta hemen abesten dugu We Are The Champions eta listo. Bagora Nafarroa. Vale. Oso gaizki pasa dut. Baina ikusi da, Ja, bai, horregatik ez. Bueno, eta zuek badakizue. Datorren astean ni berriro itzuliko nit saltsa gehiagorekin. Aio! Agur, agur. Naia topera itzuli da reportaje hauekin, Joi, baietz. Ui. Bai, kaixo? Bai, Kaixo, Esango diguzu zer gertatzen den? bai, sopitas, mesedez. ados, baina ezin zaitu inork entzun. Ke ba, lasai. Jane ez da ezertaz enteratzen, orduan, lasai. Plater fuertea beti amaierarako uzten da. Baina, a ber, nik ero dantza klase badaukat. Orduan iritziko naiz edo ez, bestela ordezko bat bilatu beharko dut. Orduan, zer egingo dut? Urrengo lurralde sartu ala oraingoa? Honengatik, gorrotu ditut telefono deiak. WhatsApp bat bidali behar nizuen. Aizu nortzen gaurko bidatua? Ba, Joldi eta Eider, zergatik? Aztu egin zaidalako. Eta Claro. ahaztu zaizu ere orain Nebukai irentzen da dela? Hori ez zaitaztu, hori Nebukai gogoratu. Minutu bat, joku bat. Aizue gaur arraro xamarrak zaudet, ez dakit deskonzentratuak, oze? Bueno, gaur abenturazale gaudenez, abenturaz bateriko bideo joko bat ekarri dizuet. Adi, bagoa zela.
Berrietako bideojokoa The Plucky Squire da. Abentura plataforma generokoa. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Sam izeneko gaztetxo baten gela desordenatuan dagoen ipuin polit batek protagonistak izango gea. Jota izeneko eskutari ausart bat. Gure liburutxoan barrena ibiliko gea. Bertako arerioei kontra egiten, herrietako bizilagunei laguntzen, abentura paregabeak bizitzen. Bai, ipuin honetako heroi perfektua gara. Indartsua ausarta xelebrea kuskuseroa. Bino, ipuin honetako etxai nagusia kokoteraino dago ipuinak beti amaiera berdin eukitziaz. Tabenta berriz galtziaz. Horregatik aztiak bere agaska magiko hartu eta... It was at this moment that he knew. He up. Gure ipuin perfektutik atea gaitu, eta hor gaude bapatian. Samen gela desordenatuan galduta. Dena da beldurgarria. Akuarelak, zomorroak, klipak, jadanik ez gara ginen eroi perfektua. Edo bai. Horri biliko gea gauza berriak ikasten gure aurreko bizitza berreskuratu nahian, eta aztima darikatuarekin akabatzeko irrikaz. Ausartzen zazte eskutari ausart galdu honi liburura bultatzen laguntzen. Ze ona, Nebukairen bideojokoa. Ez dira agortzenean, bideojokoak Nebukairekin, Aritz, Ez, telefonoa? zurea da. Ez nirea, ez? Eta nirea, Nik ez dauka telefonoa Eta hori zer da? Baina zarata hortik dator. Baina nik ez du alartuko, Ane. Nik ez, Aritz, nik ez. Aritz eta Ane eta Aritz huts egin duzue. Eta honek ondorioak ekarriko ditu. Bideo bat dago zuentzat. Hau ez da zure broma bat, ez da? Kaixo. Zuen interpretazio abileziak praktikan jartzera nator. Mimika jolas egingo dugu gaurkoan. Prest zaudete, az gaitezan giarrak berotzen, guazen. Zelan die zuen izenak? Maia. Zelan die zuen izenak? Julen, eta Oier, Mute. eta Igor. Prest zaudete? Bai, noski. Guazen. 3, 2, 1, go! Itxasoa. Bum! Arraina. Ez. Begiratu. Nun dago arraina? Ustan animo. Oitxek. Pelikula bat da. Rocky. Burruka. MMA. Karate. Jaten. Zuria eta beltza. Jaha! Karate Kid, Cobra Kai. Artz bat txurit beltza. Baina, zuk ezin da superba, Kung Fu Panda. Go! Han. Han. Etxean, no? Etxean. Etxea. Taberna. Bocadillo. Hamburguesa. Mingaina. Mingañan. Baina, ezin da superba, Alimoia. Hemen ego dira trampa. Bueno, 3, 2, 1, go! Joker. Joker? Ja. Oh! Te juro nekiela, benetan. Beste bat. Breakdance. Ja! Hemen goia bat behar dugu guretzat, Zari bezala. Bai. Ane, nik ez dakit hori den erakutsi nahi zegoen bideoa. Aritz, bigarren denboraldiko bideo guztiak borratu ditut, ze txalentza grabatu behar nuen, eta ez naukan memoria. Ze desastre, Ane, hori ez da egiten, No. Bueno, berdin du, gure misioa da amaierara heltzea. Orduan batera ingo dugu, bale? Horrek esan nahi du gonbidatuaren unea dela? Hori da, baina eskutik helduta, bale? Oraindik juju pixka bat ematen ditu. Bai, horren. Ira nahiko. Begiratu atzera, norbait Hirugarren denboraldia estreinatzen gure gonbidatuen txokoan ditugu gaur, eta oso pozik gainera. Joldi Beristain eta Eider Villalba ongi etorri! Madun bidikote. Ondo. Bai, gogotxu. Eider eta Joldi aktoreak dira, telebistan zein antzerkian aritutakoak, eta orain kalte kolektiboaren parte dira. Konpainia gazte bat, eta ikusi dugu azken urteotan topera ibili zaretera fikzioezioa antzeslanarekin. Konta iguzue pizka bat honen inguruan, nortzu zaudete honen atzean, barruan, guztia. Gaizka Sarasua, Oian Karramiñana, Omar Somai eta Ander Lakaie. Eta orain ere gurekin dago, Luis Michelena, ere orkestaren batzuk egiten, eta bueno. Bueno, eta badakigu bertan antzeslanean, pelikula famatuetako estena mitikoak egiten dituzuela, badago baten bat esan daitekeena publikoan arrakasta handia duena. Bakoitzak berea? Edo... Bueno, nik uste dut berdina dela. Berdina, ez? Bai. Bale. Gustatzen zaigu... Hori, ez? Zer da goza daukazue? Konexio mentala, telepatia... Bai! Gustatzen zaigu saskibaloi entrenamendu bat, ez? Bai.
entrenamenduaren bukaera. Ospakizuna. Hori da. Etorri zaizkit igual 10 pelikula. Niri bat. Ez dakit. Niri bat bakarrik etorri Eta badakit zein etorri zaizun, eta seguronik... Hori da, ez da. Kutsatzen da Bai, telepatia. kutsatzen da. esan Hona ez behar da heldu. Eta badakigu taula baten gainean antzesten duzuela. Nola sortu zen ideia hau? Da, hori, antzerki fisikoa eginez, irudiak sortzea plataforma gainean, gainera polita da, ze plataforma txikia da, baina jende asko dago barruan, ez? Orduan, Claro, 6 pertsona kolektiban eta plataforma da txikia. Bai. Inoiz izan duzue, ez dakit, estropezurik edo nola bai... Zerbait jauzi dela. Ensaioetan Ensaioetan bai. gatzen egon dira. Bai. Orain kalera joango gara, kasu honetan Eider zuretzeko daukagu galdera. Zein talentukin agertuko zinateke talentu show batean. Oioana da. Ez? Baina Ez dakit Joana baina dakizu egiten, kontatu. nahi ba. Interesatzen zaigu. A ver. Begiak zarratzen. Begiak ditut, imaginatzen dudalako. Imaginatzen Benetan, dut. Ebaneko ona. Oso reala. Bueno. Uste kalera goazela, ze kalean daukate Joldi zuretzat galdera bat. Egia da iagoten sartu zinela. A ber, Hor dator Joldi. salsa. Bai, ez dakit, a ber, niri gustatzen zait ikustea. Eta gogoratzen dut, etxean nengoela, eta zeuen kastinak, eta ez dakit zergatik ez nengoen klasean, egon behar nuen klasean. Dana delakoa. Horregatik ez duen kontatu. Bai, eta nengoen kastina ikusten, literalmente ikusten, eta momentu batean esan nuen, bueno, Bilbon da, eta hartzen badut metro eta baldin manoa, total ez naute hartuko. Literal izan zen hori eta orduan, batan hasi nintzen kantatzen ezak zer, eta pasatu nintzen urrengo fasera. Kantatu nituen 2 edo 3 kanta, eta pasatu nintzen berriro fasera. Eta urrengoa ja zen finala Bartzelonan. Eta nien plantutu nik ez dut erabaki ez da, egon nahi dudan, sabes? Eta batean, karo, iritsi nintzen etxera, gaueko 11etan, nire en plan de... Karo, mundu guztiak jaba zekien, heldu nintzen erako etxera, sabes? Marianek botatzen bronka bat. Baina zuk ez duzu aktorea izan nahi, baina zela egiten duzu hori, osak no sé cuántos... Bueno, kalera goaz berriz kaleko iritzien txanda da, eta gaur galetu dugu ea ber zuen jarraitzaile sutsuena nor den. Nire jarraitzaile sutsuena nire ama da, egiten dudan guztia ikusten du, eta asko gustatzen zaio. Nire jarraitzaile sutsuena, nire lagunaren ama da, ditzen da Eli. Nire jarraitzaile sutsuenak die nire mutilagune eta nire ama iteten guztia ikusteue, eta ez diezten zoruntzak. Nire kasuan, familia eta lagun bat. Berdin duen ondan ikuskizuna horrea doazela. Eskerrik asko. Beraiei. Nire kasuan uste dut nire gurasoak. Osea, dira, doaz gainera enpak beti, dira Romarian, da euren xipeoa. Bai. Eta hor datoz biak, en plan, osea, txikitatik beti guztira, osea, berdin du zer egiten genuen, bai babek bainik, beti datozela. Eta eskertzen da egia esan. Eta ninez jarraitzaile sutsua Romarianena. Orain bai jolasa. Jolasa? Ezta? Jolasa. Jolasa? Jolasa. Jolasa. Bai. Bai. Bikote, denboraldi guztietan jolas bat egiten dugu gonbidatuekin eta informatu gara eta egin dugu investigazio sutsu bat. superlatza. Eta badakigu gaurkoan jolasa zuek ekarriko dizuela. Bai, Bai, ezta? Zuek egon zarete gude hitzen, ez da, denbora guztian? Ja. Gu etorri gara gonbidatu bezala, ez lan egitera, no? Baina, ez zarete zuek egon gude hitzen egun osoan zeharrala? Aritzan epe mesede, Ni nintzen, ez duzu oso ikerketa hona egin, esan berra. Egia esan ez, Zertara oso detektibe honak. Ba ez, baina begira mentxenagoz, Kalaskako denboraldi berrian berrikuntza asko datoz, eta horietako bat ni nahi. Zelako sorpresa. Ke sorpresa! Orduan zuek ekarriko dituzu jolasak? Hori da, nik ekarriko ditut astero gonbidatu guztientzat jolas oso divertigarriak. Eta lehenengo biktimak zue biok izango zarete, Joldi eta Eider. Gustatzen da, ja, Bueno, maitia, gaurkoan izugarrizko joku divertigarriak jarri dizuet. Asko gustatuko zaizuela ziur nago. Jokua diseinatzeko zuen antzeslanean inspiratu naiz. Eta ez gara plataforma baten gainean jarriko, baina plataformatzat edalontzi hauek ditugu. Baina ikusten duzuen bezala, karta sorta bat daukagu. Eta, bitaldetan banatuta zaudete dagoeneko, beraz, banaka putz egin beharko diezue,
edalontzi gainean karta bakarra geratu arte. Eta galtzaileak edalontzi barruan dagoena edan beharko duzue. Ai, ama. Zer dago? 3, 2, 1... Guazen! Fuerte Joldi, Fuerte baina sua bere bai, Denak erortzen badira berriz karta baraka osoa gainera. Bai, bagoaz. Ui, hemendik ondo daz, Ai. Bueno, lagunok, akatu zaizue, galdu egin duzue eta topa egin beharko duzue. Guztia trago batean eratea nahi dut, Venga, dute. Bueno, baina zer da hori, ez duzu edan da. Proposamen bat egingo dut. Eta ikusiko dugu irabazle honak diren. Zuek ere tragoska baten batera animatzen zarete? Venga, txiki bat. Benetako irabazleak dira, txalo bero bat beraientzat. Eskerrik asko eta musu erralde gaur. Agur! Agur! Bueno, pena handiz, baina agur esateko ordua iritsi da. Zer moguz egon zareten, eskak? Ondo. Bai. Seguro. Ondo, gogoratu jarraitzea, kalte kolektiboa, Eider, Joldi, fikzioezioa, guztia, Kalaska, Mazuzi, guztia. Guzti, eta gogoratu, datorren astean, Kalaska gehiago. Agur!